gehienez, hori da topea. Hortik gora ia txarto. Zarata osasunari kalte egiten dugu. Gero, 85, hori, legeak esaten du lanean, beste lanean, 8 orduz, 45 dezibelioan egoten bazara, eraman behar ditzakezu derrigorrez protektore auditiboak. Bai, 45tik gora, derrigorrezkoa da protektore auditiboak eramatea. Kasko horiek, laranjak horiek. 85. Bai, 85. Ez, parkatu, 85tik gora, klaro. Behin besteko zarata, hemen klasean, hori da, eta jantokietan hori da zarata maila goten dena, behin besteko. Media hori izaten da. Claro, baina zaratatzen da, bakarrik ordu erdi, izaten denez jantokia, gutxu gara bera, hori da denbora gutxi, eta orduan, horregaitik, onartzen da, hainbeste zaratan egotea. Osea, ez direlako 8 ordu segituan zarata horrekin egoten. Eta klasean ere, klase barruan normalen ez da hainbeste zarata egoten. Hori da, neurtu dugu momentu finko batean. Haiek elkarrekin taldeka egiten dutenean lan. Baina, klaro, ere badaude momentuak irakasla bitza egiten duenak, orduan, hori gertatzen da.